Bueno, guk egia esan batez ere geneukan gogoa bukatzeko, ze, ez, azkenean... Eta ondo bukatzeko. 3 bat urte izan dira gure bizitzakoak, zentratuta bastante proiektu honetan. Hasi ginenetik lehiaketara aurkeztu ginenetik udaletxean, eta gero ja proiektuakin hasi ginenetik obra amaitu den arte, 3-4 urte. Lau urte. Luze junda, espero baino luzeago eta gogo genukan dena bukatuta ikusteko, eta guain, herritarrak izango dira juzgatuko dutenak. Erditze bat bezala da azkenean, ez? Zu behimeste dema pasandoren 1000 buelta ematen gauza bakoitza, zaintzen gauza guztik, detaile guztikin saiatzen gauzak ondo gelditzeko, eta batez erabiliko dituzten eta gauza atxegi ematiteko, azkenean bai pixka sentitzezu da zure gauza bezala. Nik uste, arkitektuak orokorrean proiektu bat aurrera ematen dutenean amaieraraino, beti sentitze dutela erditze bat bezala eta bere aurre izango bezala, baina badakite aurrekin pasatzen den moduan, momentu batean bere bizitza behar dula, ez? Egin handi baten gu erabiltzaileak izango gara horrexatik, ze gure seme alabak azkenian hemen dabiltza, gu gora eta gara dugiko gara. Bueno, eta gu hemen ikasi genuen ere. Eta txikitatik, jaso genunean eraikina proiektua egiteko, zeon gutxi gora bera guk erabili genunean bezala. Eta horren astindu hon bat eman behar zitzaion, baina azkenean guk bizi izan dugu eraikina txikitatik nintzare. Baina gero gertatzen da baita ere, ez bazaude onduan, ikusten ez dezunak min gutxiago egite baina nola gu hemen onduan gauden, pentsatzen dut oso urduri hongo gara beti, ea nola dijoan erabilera, ea jendea guztua dagoen, ea eraikinak ondo funtzionatzen duen. Azteko eta behin, familia gara. Aizpan senarra, orduan beti denikan arkitektura ikasi genuen gutxo gora bera garai berdintxuan, amaitu genuen garai berdintxuan, eta amaitu genuenetik elkarrekin egin ditugu proiektuak. Lanen bat egin duzue bakarrik, nik lanen bat egin dut beste norbaitekin baita, baina gehiena lan egin dugu elkarrekin beti. Eta orduan, pentsatu genuen izen jarri behar geniola taldeai, nahiz eta gutako bakoitza modu autonomoan funtzionatze duen, nola elkarrekin egiten ditugun proiektu guztiak, hiru arkitektura. Baina gisa dena ez gaudela espezializatuta gai baten, ez? Honek amatu gozo bat, bestia, nik pixkat elkarlanien egiten ditugu nola lan guztik, ez? Eta hori ere bai da pixkat, batzutan oso aberazgarria, baina eraberian ere batzutan igual atzeratu ditugu emaitza, ez? Nik uste emaitza askoz ere aberatsagoa izatea lan modu honetan, ez? Azken finean deno parte hartzen dugunean, erabaki hoitan, ez? Gero haman komunian dakauna da irakaskuntza, azkenean hirurok irakasle bezala ere aritzea dela azkenean arkitekturan eta orduen Zaki zen izango zen lehenengoa, gauza txikiren bat ere ingenun lehenago, baina Potxoneako proiektua izango zen nagian ingenun lehenengo usurbilen. 2011an, ez? Bai, batu. Eta gero gu bereziki nik uste guztua gatu ginela Ordaiaga baserriaren berrikuntzarekin. Hori ere lan polita izan zen. Eta gero espazio publikoan hemen Sekaina eremua deitzen zaio, aurrek parke berria deitzen dioten eremu horren proiektua egin genuen eta Mikel Laboa plazaren berritzearena ere guk egin genuen.
Beira, hau, gaina, nio horatzen naiz, hasieran Xabier Zeon alkate, eta entzun genuen, hombre, Usurbilgo dela planteatzen ari da Zumarte berritzia, eta badirudi lehiaketa bat ingo dula deitzen dana lehiaketa itxia, alegia gonbidatzen dituzte talde batzuk, eta ideia lehiaketa bat izan zen baita ere. Eta enteratu ginenean horrela planteatu behar zutela, guk bai junginean ate jokatzen haizu, guri ere gonbidatu mesedez parte hartzea, ez gaitzazue kanpoan utzi. Eta horrela nik uste, kanpoko 3 talde garrantzitsuak gonbidatu zituzten, eta gu. Eta egia esan, epe labur batean, aurkeztu bertzan, ideia amaitu bat, eskola nola izan bertzun, eta bar, eta aurkeztu ginean, eskatzezan formatoakin, eta maketa bate bai aurkeztu genuen, eta gu bakarrik aurkeztu ginen, lehiaketara. Ilusioak indako proiektua da, baina militantziak ere bai. Horrexegatik. Azkenean baldintzak eta, nolabaineko istua zialako, eta horrek ere eskatzeu, nolabaiteko implikazio estra bezalako bat. Baina horria dago nolabait komponentea sentimental hori ere bai, azkenean zu badakasulako nolabaiteko apego bat, ez? Bai instituzioa, bai zure semala bat jutiarako, eta badakalako beste nolabaiteko ikutu bate bai, ez? Horako proiektu batek. Eraikin hau bereziki ez egon babestua edo katalogatua edo ezekan ez, interes arkitektoniko historiko ikuspegi batetik ez zeukan, gehiago zen balore sentimental bat, paisai aldetik, herriko paisaiaren parte izatetik, eta gero nire ustez baita egia esan eraikuntza aldetikan, karga horma horiek badakate bere xarma ez zetik, gaur egun ja ez dieten, orduan berreskuratzea edo mantentzea nik ustez beti merezi du. Hainbat bilera izan ditugu behaiekin, hasieratik, batez ere lehenengo programa bat definitu behar zalako, programa horrekin eta behaiek ze erabilera emango zioten kontuan hartuta, jungea dena doitzen, ez? Eta lehenengo doikuntzakin beste bilera batin, eta beste ajuste batzukin, eta azkenean pixkanaka, oain lortu den hontara iritsi geha. Egia da, nola hasieran lehiaketa bidez planteatu zen soluzioa tematia, udala bera izan zen programa finkatu zuna, baina oinarrituta da musika eskolek derrigorrez eduki behar duten programa batian, gelen tamainak, zenbat gela gutxienez, eta hori pixkat araututa dago. Orduan, programa hori bete bertzan, lehiaketa aurkeztu ginean, beste hainbat baldintza bete bertzean, eraikina jatorrizkoa mantentzia, aurrian duen eskia mantentzia, eta horrelako beste baldintza batzu zeuden, eta lehiaketara aurkeztu genuen proiektutik amaitu dugun hontara dauden aldaketa asko dira, elkarrizketa horietatik sortu dienak. Nahiago dugu gelak hemen beran egotia guztiak edo administrazioa egotia sarrerako puntuan eta ez gorago, eta orduan aldatu ditugu pixka bat funtzioak tokiz, naiz da igual jatorrizko proiektu, lehiaketako proiektutik asko mantendu da, baina geroko elkarrizketa horiek aldatu dute. Horre hontzan nolabaiteko doikuntza hori edo egokitze hori nolabait, askoz ere perfil zehatzago bat entzat, azkenean erabiltzailea da edozein eraikinen helburua. Zaiten duzunean barruko diseinua guk ezin ditugu desligatu alderdi desberdina lotuta daudelako, ezta? Barruko diseinu hortan
kanpo eta barruaren arteko harremana, gela barruetatik kanporantz dauden bisualen kontrola, barruko espazioetan ibilbideak ez sentitzea pasillo itxi batzu baizik eta beti ukitzea erreferentzia kanpoarekiko, nun gaude, espazio irekiagoak, espazio txikiak izanik ere irekiak eta sentitzea, handitasuna sentitzea txikia izanik. Bai, transparentzien bitartez, elkar ikusten bitartez, pasilloak ere izatea pasillo baizik eta izatea elkargune puntualak zona desberdinetan, eta bueno, erabiltzaileari esperientzi atsegin bat proportzionatzea da gure helburua azkenean.